Errefuxiatuen nazioarteko eguna da gaur, eta ikusten duzue, sare sozialek badutela bere arrastoa, Gernikatik Mediterraneoko itsasoraino, bertan baitago mundu mailako hobi komun handiena. Gernika edota Erorien Arana rankinean badira ere, zalantzarik ez da, lehen postuan dagoela Mediterraneoko itsasoko egoera. Aste honetan gainera, Greziako gobernuak egin duena, Zorigaiztoko adibidea dugu gainera. Emakumeonganako indarkeriaren, genero indarkeriaren, ukazioaren, negazionismoaren garaiaren atarian izango ote gara. Beralakoan erantzun gehiago gaur asteartea ez da amairu, joan den astekoa zen hori, baina gaur asteartea izanik, Ane Lindane geurean dugu Bilbotik zuzenean. Oraingoan Bilbotik, Ane, zer moduz? Oraingoan bai, Bilbora iritsi naiz azkenekoz, eta oso ondo, baina Bilbora iritsi bezain pronto morenoak endu izan zait, zerako eguraldi kaskarrako Bilbon merpede. Izan ere badakizue, Ane Lindaneren bidaia zuzenan jarraitu ahal izan duela, kolpez kolpe antenatik albistegiak, izan ere, okerrez banaiz zuzendu nazazu bestela. Bilbotik Iruñera, Iruñetik autoestopez Argueda Saldera, bizikleta hartu, bardea zeharkatu eta Nafarroako paraje ezberdinetan barrena, hanka bat Aragoin jarri, berriz ere itzuli, Nafarroaren herribera alde bat behintzat ezagutzeko parada izan duzu. Bai, autostope eginez gainera, eta zoragarria da autostope egitea, ze horrela gainera bertako jendea ezagutzen duzu, eta bertatik ibiltzen da jendeare, bai, eta mundu guztiarekin hitz egiteko aukera daukazu, eta zoragarria da. Bai, Nafarroa sakonago ezagutzen dudala esan dezaket oraintxe bertan. Badakizu beraz, bakarrik bidaiatzea eta autogestionatuta, esportatzeko edota elkarbanatzeko ideia bada, opor hauetarako, guztiok ez dugu eta sosik bidaia ambiziosoak egiteko eta bertatik bertara azenolako parajeak eta bizipenak. Aktualitateari helduz, atarikoan aipatzen genuen, aro negazionista batean bizi ote gara, emakumeonganako indarkeria, jazarpena, oroar eskuina, muturra, bereziki, badirudi emakumeon aurka sutsuki badatorrela, azken albisteak entzun ditugu, gaur sare sozialetan esate baterako, herrialde katalanetan, Elx herrian, berdintasun zinegotzi edota orain familia antolaketa zinegotzi izango dena Vox alderdiko emakume antiabortista bat izango dela, hori adibide gisa jarriko dugu, baina badirudi alderdi popularrak Valentzian zuen adostasun hori Extremaduran ez duela lortu, gaitzerdi, gerra zibilean alako sarraskia egin zuen alderdi bera, Extremadurako gobernuan ikuste askorentzako negarra egiteko arrazoi ere izango zelako. Edo nola ere, sare sozialetan dinamiko segitzen duan Lindanek eta zer berrera eskuratu duzu, interbiu aldizkari askok ezagutuko dute, baina halako titular provokatzaileak historia honetan zehar eskaini izan dizkigu, ezta, Ane? Bai, hala da, interbiu azal horretan agertzen da, matxismoak, edo hobe esan da, senarrek, bere garaiko titular bat da, senarrek etak baino gehiago hiltzen zuela. Eta hiltzen duela oraindik ere, noski baietz, eta ez da existitzen, eta senarrak oraindik ere
zoritxarrez existitu egiten dira. Eta bai, halako titular provokatzaileak zituzten, azal nahiko provokatzaileak zituzten, eta egiborobilak esaten zituzten ere bai. Oindala ez askustu eta atzo bertan, aktore batek esan zuela, matxismoak etak baino gehiago hiltzen duela, eta gero barkamena eskatu behar izan du, barkamena oso modu ironikoan eskatu du, noski, baina egiborobila esaten ari zen, baina askok, larritu egin dira hori esan izan duelako. Akaso bizi batzuk bestek baina baliago gehiago izan dezaketelako, horren adibide izan genezake gaur gainera, errefuxiatuen nazioarteko eguna izaki, Mediterranear itsasoa, esan genezake mundu mailako hobi komun handienetarikoa dela, atzean rankinean bigarrena, erorien arana, baina Mediterranear itsasoa aurretik askogatik gainera zoritxarrez, edota Afrikarekin muga horretan, ikusi izan ditugun, ez eta Marlaska ministroak ezkutatu nahi izan, nolako tratua jasotzen duten, eta zenbait erailketa gertatu diren muga igarotzen ari diren gizaki horien egoera, tragedia egoera horretan. Zer nolako irakurketa egin ezake? Sare sozialetan irudi interesgarriak ikusi ditugu. Gernika, Mediterranear itsasoan esate baterako. Marlaskari buruz gauza asko esan daitezke, baina hori da azken mola honetan gauza larrienetako bat, behar bada, berak esan edo egin izan duen larrienetarikoa. Baina, Mediterranear itsasoan etorkinak egiten dira, gerra eta gosetik ies egiten dutenak ito egiten dira, eta inork ez da haiengana joaten haien gorpua bilatzera eta haiek erreskatatzera, baina oindala gitxi, atzo edo direla bi egun, uste dut, submarino bat, aberatsez beteriko submarino bat jaitxitzen Titanic, urperatutako Titanic itsasontziari bisita egitera, eta submarino hori desagertu eginda, eta mundu guztia dabil submarino horren bila. Bederatzi aberats puta sartu ziren hor, mesedez. Tontoaren egiten baduzu, igual hile egingo zara. Eta ez dakit zergatik, baina aberatsen bizitzak badirudi, ez dakit, aprotxu bat gehiago merezi dutela pena, bapatean bai, errekurtsoak badaude, alako tontolapikoak bilatzeko, itsasoan hor. Auskalo non egongo diren, danok dakigu aspaldianik hile egin direla, mesedez. Errekurtso horiek, benetan, gerretatik eta gozetetatik ies egiten dutenentzako izan beharko lirateke, eta ez alako tontolapikoentzako, mesedez. Nola jaisten zara horra, hombre? Te vas a ahogar, tontao. Ezberdintasuna izango da, akaso, bizitza batzuk aseguratuta daudela, eta beste batzuk aldiz, ez? Greziako kasua gainera bereziki lazgarria izan da, irudiak agertu ahala, ikusi ahal izan delako, konprobatu ahal izan delako, azken tragedia horren eragilea, akaso etzela itsasoa bera soilik izan, baizik eta inguruan zeuden polizia eta militarrek laguntzarik ez eskaini izana ere besteak beste. Badakigu mundua ez dela justua, baina badira, hiritarrak behintzat zorionez, baten eta bestean, Bilboko kaletan ikusi ditugu esate baterako, errefuxiatuen eskubideen aldeko manifestazioetan, hainbat eta hainbat izan dira, kalera atera diren herritarrak, gaur, errefuxiatuen nazioarteko eguna izanik, besteak beste, zehar bezalako elkargo eta fundazioek deituta. Gauzak honela, Manteroen movida hau, Bilbokoa, deigarria izan da, ezta? Gainera deskubritu genuen, hain zuzen ere, Manteroen sindikatuko ordezkariek, hain justu ere, atzo, topaketa batzutan hitza hartzen zutela, elikadura burujabetza, babestutako topaketa, erakunde publikoak babestutako topaketa bat, eta asteburuan berriz, zenolako saltsa izan dena, Bilboko Alde Zaharrean, lurrean jarrita, euren salmenta lanean ari zirenen aurka oldartu dela udaltzaingoa, baina, deigarria, bizilagun bat baina gehiago, udaltzainei oldartu zaiela. Hau ez da gertatzen den lehen aldia, askotan, behin baino gehiagotan gertatu izan da, azkeneko bolada honetan ez zen halakorik gertatzen zorionez, baina berri hori gertatu izan da, eta jendeak berriz ere halako erantzuna izan du. Azken finean Bilbo oso hiri solidarioa da, eta, klase kontzientzia daukagu, eta badakigu Manteroen gandik asko zer hurbilago gaudela poliziaren gandik baino, eta poliziek atxilotzen saiatu dira, edo haien
haien zera saldu behar zituzten goza guzti horiek kentzen saiatu izan dira, jendea oldartu egin zaie, jendea kontra egin izan die, auzotarrek kontra egin izan diote, eta gauza horrela izan behar dira. Eta, bueno, nik uste dut hau nahiko argi dagoela edo nahiko lotura zehatz bat duela Bilbon gertatuko den beste gauzatxoren batekin, ez? Badirudi alkateak, txerrundulan ibiltzen ez dakien gure alkate maiteak, telefono deitxo bat egin izan diela Munipei eta esan die, mesedez, garbitu Bilboko kaleak, Bilboko kaleetatik behar bada turra pasako da. Eta nik uste dut guzti hori dagoela justo Manteroak, atxilotu edo Manteroak izorratu nahi izana honen atzean. Baina bai, zorionez, elkarretaratzeak egon dira eta elkartasun handia dago, eta bai, aurpegia emon dute auzotarrek. Ikusi zaitugu, irrikaz, ongi etorri. Bike Country da, kanpaina hori oso gogoko duzula, imaginatzen genuen, alako, ez, kanpaina jokosoa aintzat hartuta, zer ez du ikusiko, turraren etorreraren arira, Euskal Herriak Goitibera baldintzatuko duela, zalantzarik ez dugu. Ikurrina korporatiboak, batetik baditugu Jaurlaritzak, EITBek eta Kutxabankek elkarrekin babestutako ikurrinak logo eta guzti, hori ez dakit egin daitekeen ere, eta are gutxiago erakunde publiko baten eskuti, baina tira, ikur korporatibo, baina esan dezagun legislatutako bati eranztea, ez dakit, Jaurlaritzaren kanpaina bat, nahiko goza larria izan daitekeela, hori ere aztertzea litzateke. Tira, edo nola ere, badakigu pasioz segitzen duzula, turraren kontu guzti hau, nola ulertu behar dugu, ikurruinaren azegia da, sare sozialetan zure iritzia, bineten bidez, baina zerbait adierazi nahi izan duzula. Hane, zer da adierazi nahi izan duzun hori? Bueno, turraren kontra pertsona asko gaude, ez dugu tur hau nahi. Izan ere, nik uste nuen, hemen hegoalden gure borroka zela hau ez dela Espainia esatea, ez? Eta iparraldekoen kontua zela hau ez da Frantzia esatea, baina orain ere gure borroka da hau ez da Espainia ez da Frantzia ere esatea, ez? Turra emetik pasatuko da, ez dute zebe zubertzen, zergatik pasatuko da turra emetik, Mercedes mugatik alde honetara, zer da hau, ez? Hori hasteko. Eta, turraren kontra pertsona asko gaude, ze badako turraren atzean zer dagoen, eta zelako kalteara egiten dina, ez? Baina batzuek esan dute, ostra, badaukagu ideia oso on bat turrari, gure gaitzespena adierazteko. Badakigu, zer egin behar dugun? Balkoietan ikurrinak jarriko ditugu. Eta gero turraren alde gaudenek esan dute, guk egingo dugu gauza bat turraren alde gaudela adierazteko, balkoietan ikurrinak jarriko ditugu. Eta nola ezberdinduko ditugu ikurriña horiek? Osea, nola jakingo dut nik nire auzoko batek iturraren aldea la kontra dagoela, ikurriña bat jarri izan badu. Osea, karo, konfusio ditzela eragiten ditonek, mesedez, bota txintxetak, turraren kontra balen batzade, bota txintxetak, txintxeta da bide bakar. Hane, ondo ulertu dizugu, beraz, gauza zer da, eta nola jakin genezak zer da, akaso Euskal Gobernuaren Jaurlaritzaren kezka da ikurrina urte batzutan zehar agian zertxo eta ahaztua izan dela, selekzioen afera nahiko hilda egonda momentu batzutan, erakunde publikoei dagokien amintzat, eta akaso sektore independentistena, ezkerrekoena izan dela ikurrinarekin lotu izan dena, eta orain bestelako toke korporatibo bat, ezker abertzaleari kendu nahi dio ikurrina, Jaurlaritzak, zure binetei begira, ari naiz, horixe ote den zure mezua, edo ikur antifasista baina aratago izatea ikurrina, ezta? Nire binetekin adirazi nahi dudana da, behar badalako keinu simbolikoak ez direla hain eraginkorrak, benetan min erreala eragingo duen gauza baten kontra. Nik uste dut, ikurrinak jarri, noski bai, ikurrinak lehenago, baina nik uste dut askoz ere eraginkorragoa izango litzatekela kaleak moztea eta txintxetak botatzea. Ikurrinarekin, bale, baina txintxetak botako bon! Eta azken pinean, instituzioek egin izan dutena hori, Kutxabanken ikurriaren gainean jartzearena eta hori, esto ya estaba hecho, hau Madrilen egin izan zuten, Vodafone Sol metro geltokiarekin,
Eta, bueno, hau da kapitalismoaren bidea, hau da gure kapitalismo maitearen bidea, alako guztionak diren ikur eta tokietan, haien ikur eta haien simboloak jartzea, haienak direlako azken finean, kapitalismoak edozer eros dezakelako. Bueno, ez, ikurriña gurea da. Tira, kontraesanen mundu honetan igerian edonola ere ikusiko dugu, ziur gara gainera, Euskal Herriko zoko eta bazter ugari ikusiko ditugula ikurrinaz josita, herritar ugari gerturatuko dira errepide bazterrera, festagunare izango delako, ze askotan festari ez esatea ere, badakit festival handien edo makrofestival monopolizatuen aurkare bazaudela, baina batzutan iesbideren bat ere bilatu beharra dago, eta tira, kontraesan horretan ari direnei ere gure barkamena ere eskainiko diogu. Nik ulertzen dut, niri jaia, ni gauzak ez ospatzea asko kostatzen zait. Ni ia edo zer ospatzeko gai naiz, baina batzutak nigo aguantatu behar naiz, ospatuko duke baina jo. Ederki, ospatzekoa. Ez dakit benetan ospatzekoa den, baina aipamen hau ere egin nahi genion ikusi gulako edabidietan, lerro buruen artean, nola Tenerifen alako keinu bat egin dioten euskal kulturari. Coca-Cola eta mahastien arteko hiribide bati euskal izen bat jarri nahi izan diote. Eta deigarria gainera, kalimotxo, teixarekin ere jarri izan dutela, detaile bat izan da, ezta? Izki edo grafia espainieraz, baina euskaraz ere bai. Nola ulertu behar da. Ze ideia diziratxu? Bueno, burbuia duen izan da. Askotan esaten da kalimotxoa euskal invento bat dela, eta bai bada, ez? Izen horrekin behintzat hemen Euskal Herrian asmatu zelako, ez? Izan ere Portu Zaharreko jaietan, asmatu izan zen kalimotxoa izen horrekin. Nik uste dut askori, hori baino lehenago, askori bururatu zitzaiela Ardaua eta Coca-Cola edo alakoak nahastea. Orduan, behar bada gure asmakizuna da, guai, baina guztiz ez da ere, orduan, niri ondo iruditzen zai, kalimotxoa ospatu behar da ere bai, eta kalimotxoa teisarekin batez ere ospatu behar da. Osongi, akaso beraz Tenerife aldera joateko aitzakia bat izan daiteke, baten bat erakarriko baldin badu kale hau, ez dugu zalantzarik euskaldunen bat edo beste, udara honetan, Tenerifetik pasako dela. Sare sozialen aro honetan gainera, ziur, arrazi badaina gehiago aurkituko dugula. Nik behintzat, personalki ez daukat zalantzarik. Ni saiatuko naiz Tenerifera joaten barko stop eginez. Hori egingo dut. Hori izango da nire hurrengo udarako helburua. Barko stop egitea Tenerifera eta argazki bat egin Kalimotxo kalearekin. Ederki, kolpez kolpe Antenatika eta albisteiak babestutakoa bilatuko dugu. Xosa Iturriren bat, akaso ikurriña geuk ere salduko dugu, geure irudi korporatibo eta guzti, eta alaxe etorriko dira, udarako kontuak. Anelindane, mila esker, placer bat, beste astarte bat gurean izateagatik. Ea, datorrenean jarraituko dugu turari buruz izketan, ez pentsa libratuko zarenik. Zelako turra, mesedez. Gabon pasa, aio, eskerrik asko. Agur! Eta aktualitate instituzional politikoari tarte labur bat egiten segituko dugu, saio honetan ohikoa den moduan. Aizue, udalberrien osaeran Bermeo zaratago ondarribiak izan du, zer esana, eta arrazoia izan da, besteak beste Eusko Alderdi Jeltzaleak milaka urte eta gero, honezkero, ez duela bertan gobernatuko. Baina sorpresa ondokoa izan da, besteak beste udal gobernu berriak, aldaketa gobernu horrek, itxura guztien arabera, bi alardeei lehenengoz harrera egiteko asmoa baduela, eta ara non eta orain arte betiko alarde bezala ezagutu den fundazio pribatu batek antolatutako eta emakumeak baztertzen dituen alarde horretako sustatzaile sutsuetako batzuk proposamen hau luzatu dute, eta zera da gizonezkoek osatutako alarde horretan halako konpainia berri bat sartzea emakumezkoak jaso ahal izango dituena. Galdera hauxe da baina, Jaizkibel konpainiaz ari ote dira, edota Jaizkibel bazterrean mantentzeko trikimailoa da mai gainean duguna. Badakizue, politikak sorpresa asko ematen dituela, eta horretan gaur Hondarribia albiste, baina ez da Hondarribia albiste bakarra izan ere, badakizue,
Izan dela, joan den asteburu honetan, sorpresa badaina gehiago eta izu aipatuko dizugu izan ere Garesen, Puente la Reina bezala ezagututako, hiriburuetako bat da, Nafarroan, bertan EH Bilduko hautagaitza babestu zuten UPN-eko zinegotzi batzuk, zer gertatu ote zen, barne ikerketa zabaldu zuen euren eskuineko alderdiak, eta azken berrien arabera, dimisioa aurkeztu dute, eskuineko hautagai hauek Euskal Herria Bilduri bozka eman eta gero. Euskal Herria Bilduk, bestalde, bere albistegi propioa zabaldu du sare sozialetan eta zer nahi duzu esatea, guri lana dezente erraztu digute. Ha saltado la noticia. Ayer un huracán de fuerza arrolladora levantó vientos de cambio en diversas zonas de Euskal Herria. Es el fenómeno conocido como EH Bildu, con un origen popular y de izquierdas. EH Bildu ha arrasado en los pueblos y ciudades de Hego Euskal Herria, con 145 alcaldías y 1.402 representantes electos alcanzados. Podemos ver en imágenes cómo la ciudadanía celebra con emoción la llegada de este esperado fenómeno, que se prevé mejorará las condiciones de vida de la gente y trae consigo altas probabilidades de ampliar derechos. Sin lugar a duda, es un huracán municipal de primera fuerza y se espera que su impacto siga aumentando de aquí hasta el 23 de julio. Nadie sabe lo que puede ocurrir ese día. Las élites y los poderosos temen que la fuerza de EH Bildu destruya sus chiringuitos, donde los últimos años se han acumulado grandes cantidades de riquezas y privilegios, anegando a su vez los derechos de la ciudadanía. Es por eso, que en algunas localidades como Durango, Iruñea y Gasteiz, se aferran con fuerza a los sillones gracias a la ayuda del PP, aliado cercano de la ultraderecha. En estas localidades, la ciudadanía esperaba con ganas los vientos frescos y de cambio de EH Bildu, pero muros conservadores levantados a toda prisa han evitado su llegada. En esta ocasión ha sido posible cortar el paso, pero hay muchas dudas de si estos muros podrán contener la gran fuerza antifascista de EH Bildu en el choque meteorológico del 23 de julio. Esto es todo. Hoy es domingo, 18 de junio. Desde Euskal Herria al cielo. Tira, sare sozialetako bitxikeri hauek ekartzen saiatzen garen honetan, goazen Irulegi aldera, ez dezagun ahaztu, azken mendeko eta askoz gehiagoko aurkikuntza garrantzitsuena dela, Irulegiko gazteluan aurkitutakoa, ez eskua soilik bertako indusketek, inoiz arantzaik egindako handiena izango da, Amaiurrekin parekatuz, asko izango dira bertatik ateratako informazio garai hartako bizimodu, hizkuntza, erlijio, ohitura eta zer nolako leinua ziren, bertan bizi ziren euskaldun haiek. Esan da bezala, arantzadik inoizko kanpaina handien abiatuko du, ikaskideak izango dira bertan, baina baita zientzialari ugari ere. 3 hilabetez, jo eta fuego arituko dira Irulegin lanean. Traki mazin, ajea gogor, jotzen da bil. Azkenak atxera, no hay manera.
parrandak irabazi dit, erruduna beti da bera. Nintzen atera behar, baina karpan sartu zara, ta trago batzuen ostean, liatzen hasi gara. Ai ama, zen gozoa den sentsazio hau, betirako izortu dugu herri berri bat, bidean izerdi. Gasteizko txosnek aurten euren soinu banda propioa ekarri digute eta guazen doinu hietatik bestelako elkartasun doinu batzuetara oraindik ere tartetxo bat geratzen da. Aurtengo Atortxu Rock Iruñean Atarabian ospatze aldera, baina honezkero hasi dira euren marketing kanpainarekin eta lehen oholtzakideak aipatu dituzte. Los chicos de Maiz Valentzia aldetik etorreko dira eta Nafarroatik bertatik Zopilotes Txirriauz, baina hau, hasiera besterik ez da, badakizu eta Atortxuk izugarrizko kartela ekartzen duela urtero. Lehen zizkamizkak izango dira hauek eta badakizue, kolpez kolpere bertan izango dela urtero bezalaxe. Besterik ez, bihar bueltan izango gaituzue, badakizue kolpez kolpe antenatik at 24 orduz, nahi eran aurkituko duzuela, geure sare sozialetan eta gu noski baiet, zintzo, telebistaz zuzenean, bihar iluntzean hemen kolpez kolpe, gabon pasa.